Julen Arrolabengoa, Caja Rural taldeko txirrindularia gaur irabazle lehenengo lasterketan lehendakari txapelketan hemen Murgian, zorionak. Lasterketa oso azkarra, berotsua eta gainera azken bueltan lan asko egin behar da zure taldea kontrolatzeko. Kontek duzu nola ikusi duzu lasterketa? Bai, hau lasterketa nahiko gogorra izaten da. Igual normalean baino luzeagoa eta azkenien ez dauka puerto oso gorri, baina denbora nien gora bera. Orduan azkeneko bueltan nire taldiek lan izugarria egin dago, nik 10 eguna soin oporretan bizikleta gabe eta holan. Orduan oina zinaz eta naukentu da pizkat, baina ondo sentirunaz eta horretik azkeneko buelta horretan esan zet ekipuei laguntza emun leiken. Eta hori, azkeneko buelta izugarrizko lan egin dago, arrapetzeko, arrapau dugu eskapau justo azkeneko puertu hasten. Eta ondo sentirunaz, nahiko urrindik jodot eta lortu dut mantentzia distantzia hori. Nola nertu duzu distantzia azken igoeran, lankide bat jurien da horretik, Jan Castellon, nola ikusi duzu azken kilometroak? Bai, egia esan etxetik gertu daukete hau, oro, baina ez naz asko etorri eta ez nakixen oso ondo nun bukatzezan puerto hau. Orduen nina bien itxoiten aber zein mogitzezan eta hori jan oso ondo zabien bebai, biso gordegare bukaera horretarako. Berak atakau dau puerto erdi aldetik. Eta nik gero ikusi dotenien bera oso hil aurrera, bebai egun dute fuerte. Eta gero hanka honak eukido bukaera arte eta horretik oso posik bioke lehen eta bigarren egiteagatik. Gainera, triplete bat maiotetan, ez da? Irabazi duzu Arabako txapelduna, lasterketa eta lehenengo proban, lehendakari txapelketan, mantentzeko zein? Bai, azkenean hori ez naz entrako hainbeste maiotau mantentzen ez, ja Euskaldun txapelketa irabazi nagoen eta nahiko horrekin ez, beste karrera asko da zeudan, normalean batzuetara ez naz fango orduen hori, helburua karrerak irabaztea izango da eta posiko bigarren uda parteko bigarren parte hau ondo hasita. Zorionak eskerrik asko. Eskerrik asko.